Egunon eta mila esker gaur behatuz, gizarte zerbitzuen Euskal Behatokiaren aurkezpenera etorri zareten guztioi. Ekitaldia, sarreran ikusi duzue, lehen harrera instituzionala izango dugu, Beatriz Artolazabal Sailburuaren eskutik, gero behatokiaren edukiak eta nondik norakoak aztertuko adieraziko ditugu, eta azkenik mahai inguru bat izango dugu, behatokiak gizarte zerbitzuen sistemari egin diezaiokeen onuraren inguruan. Besterik gabe, Sailburu Anderea. Egunon guztioi, eskerrik asko, behatuz gizarte zerbitzuen Euskal Behatokiaren web ateria berriaren aurkezpenean egoteagatik. Berdintasun, justizia eta gizarte eta sailarentzat oso garrantzitsua eta atsegina da gaur egun gizarte zerbitzuen arloan lan egiten duzuen profesionalak eta beste eragile batzuk hemen egotea. A vosotras y a vosotros se dirige este observatorio que se... Zuei zuzenduta dago behatoki hau, eta tresna integralagoa, dinamikoagoa eta gizarte zerbitzuen euskal sistemaren eta oroar gizarte zerbitzuen eremeko politiken diseinu eta ebaluazioarekin lotuago den tresna gisa indartu eta berritu da. Behatokia gizarte zerbitzuen arloan eskumena duen Eusko Jaurlaritzako sailaren mende dago. Eta gizarte zerbitzuen euskal sistemaren tresna gisa finkatzen da. Behatokiak egitura berri eta hobea du. Talde egonkor bat kontratatuta du bere garapenerako eta web atari espezifiko bat ere badu. Behatuz ikusmiratik bere izita jaio zen. Eta webgune horretan zeuden orain arte gizarte politike behatoki guztiak. Tresna berri honek birdimentsionatu nahi du euskal gizarte zerbitzuen eremuan ikerketari, berrikuntzari, ebaluaziori eta ezagutza sortu eta zabaltzeari eskainitako espazioa. Gure helburua da, behatuz gizarte zerbitzuak erabiltzen dituzten pertsona eta erakundeentzako dokumentu erreferentzia izateaz gain, ekintza hobetzeko topaleku eta lan partekatu bihurtzea. Behatuz, ezagutza sortzearen epizentroan kokatuko da, Euskadiko gizarte zerbitzuen sarearekin eta sarerako. Eta ezagutza hori tokian tokiko eragileen errealitatearen eta esperientziaren irakurketatik sortzen da. Eta baligarria izango da haien praktika aberasteko. Behatokia, kudeaketa eta sustapena Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzuen zuzendaritzari dagokio esparru juridikoak ezartzen duen bezala eta bere praktika aberasteko. Beraz, diodan bezala, kudeaketa eta sustapena Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzuen zuzendaritzari dagokio esparru juridikoak ezartzen duen bezala. Behatuz, ekimenak alaber landutako gai bakoitzean adituak diren pertsona erakunde eta erakundeen lankidetza izango du. Baimendutako eta oso espezializatutako ahotsek arintasun operatiboaren, zorroztasun metodologikoaren eta gizarte zerbitzuen ezagutzaren plusa eman izango dute behatu zen. Eusko Jaurlaritzako berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailak Euskadiko gizarte zerbitzuak hobetzeko funtsezkotzat jotzen duen tresna aurkezteaz. Behatuz, tresna bada, desberdintasuna, erronka demografikoa, desgaitasunik gabeko bizi itxaropena handitzea, familia ereduen dibertsifikazioa eta zaintzaileen profilen eta itxaropenen aldaketa bezalako errealitateek planteatzen dizkiguten erronketara egokitzeko. Behatuz, behar izan aldakor edo gorakorrei ahalik eta erantzun eraginkorrena emateko tresna da. Ziurgabetasun horrek guardia jaistea eragozten digu. Behatuz programak ezusteko agertokien eragin ekonomiko eta sozialari erantzuten lagunduko digu. Hala nola COVID-19 eragindako munduko pandemia edo Ukrainako gerra azken bi adibide aipatzearren. Gizarte zerbitzuen euskal sistemak eta oro har gizarte zerbitzuek prestakuntza izan behar dugu. Batzuetan premiaz eta berehala horrelako egoerei azkar erantzungo dieten ekimenak diseinatzeko eta garatzeko.
eta ustegabeko egoeretatik ere ikasten dugu. Hala erakusten dute larrialdi testuinguru horietan abian jarri genituen programetako batzuek. Gure egitura politika handitu eta hobetu baitituzte azkenean. Pentsa dezagun adibidez, aukerak suspertzen eskolaz kanpoko laguntza programa edo trapezistak programa, familia sarerik ez duten gazteei laguntzeko programa. Indartu eginda, gizarte zerbitzuen euskal sistemaren kudeaketa eta esku hartzearen arloko politika eta ekimen edo proiektu bultzatzaileak indartzeko. Ezinbestekotzat jo dugu halaber, gizarte zerbitzuen euskal behatokia indartzea, adibidez. Bizitza osoko gizarte zainketen arloko transizio politikei laguntzeko, edo euskal gizartearen zahartzearen ondoriozko erronkei eta aukerei erantzuteko. Lehendik dauden tresnak bultzatzen ditugu jadanik. Tresna berri batzuk ditugu funtsezko tresna honen potentzial handiena edatzeko. Behatuz ekimenarekin aurrera egingo dugu. Gizarte zerbitzuen euskal sistemaren esparruan kalitatea, ikerketa eta jakintza trukea etengabe ebaluatzeko eta hobetzeko. Gizarte zerbitzuei buruzko abenduaren 5/12/2008 legean eta gizarte zerbitzuen euskal behatokiari buruzko urriaren 26ko 225/2021 dekretuan errekusitako hori bat etorriz. Euskal behatokiaren web atari berriaren diseinuari buruz arituko naiz. Este portal Atari hau 225/2021 dekretuan definitutako egitura funtzionalarekin lerrokatuta dago. Web atari berri hau 4 arlo tematikotan egituratzen da. Eta minutu batzuetan xehetasun handiagoz ezagutu ahal izango dugu, kudeatuko duten profesionalen eskutik. Utzidazue aurreratzen soilik arlo horietako lehena. Ikertuz epigrafearen barruan dagoena. Gizarte zerbitzuen arloko azterketari eta ikerketari buruzkoa dela. Gai horietako bigarrena ezagutuz epigrafearen barruan dagoena, ezagutzari eta gizarte informazioari buruzkoa da. Bertan, zerbitzuan izeneko aldizkari espezializatu badago, baita Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte zerbitzuen erakunde eta zentroen direktorio erabilgarri bat ere. Gizarte zerbitzuen euskal behatokiaren web atari berriaren 3. atala berrituz epigrafean sartzen da. Jardunbide berritzaile egokiei begira. Eta izenak iradokitzen duenez, berrituz Euskadiko gizarte zerbitzuen esparruko esperientzia berritzailei buruzko saioa da. Azkenik, gizarte zerbitzuen euskal behatokiaren web atari berria egituratzen duten 4 arlo tematikoetako azkena gizarteratuz epigrafearen barruan dago. Gizarteratuz, gizarte zerbitzuei buruzko analisita gaurkotasuneko argitalpen digital baten izen. Ikusten duzuenez, gizarte zerbitzuen euskal behatokiaren web ataria berria osatzen duten 4 atal horietan, praktika etengabeko hobekuntzaren eta berrikuntzaren mesedetan eraldatzeko prozesu berean 4 elementuak islatzen dira. Ikerketa aplikatua, dagoeneko finkatuta dagoen ezagutzaren kudeaketa praktikarako baliagarria, berrikuntza esperimentazioaren eta ebaluazioaren bidez, eta sortutako ezagutza berriaren transferentzia. Ikertuz, ezagutuz, berrituz eta gizarteratuz. Behatokia indartu eta berritu honen tresna batzuk berriak dira, beste tresna batzuk ere bazeuden eta aberastu egin dira. Tresna horiek elkarrekin konektatzen dira eta erronka sozialei erantzuteko politikak diseinatzea eta ebaluatzera bideratzen dira. Behatoki hau tresna dinamikotzat jotzen dugu. Así, por ejemplo, Horrela, adibidez, zaintza sozialen arloan transizio politikak bultzatzeko, behatokiaren 4 funtzioek diren bezala jokatuko dute. Prozesu bakarra eta tresna bakarra. Ikuspegi horrek behatokiak ulertzeko modu berri bat adierazten du. Behatuz sistema publikoen etengabeko hobekuntzaren eta berrikuntzaren zerbitzurako tresna izango da. Sailaren eta jaurlaritzaren beste tresna batzuekin lotuta eta eragile guztiekin elkarlanean. Azpimarratu nahi nuke,
Web atari berria gizarte zerbitzuen euskal behatokia bezala oso kontzienteki bideratuta dagoela atari horren erabiltzaile eta partaide diren pertsona eta erakundetara. Behatu zerbitzuak behar dituzten pertsonei zuzenduta dago. Familiak eta zaintzaileak, profesionalak, zerbitzuak ematen laguntzen duten entitateak, voluntarioak, unibertsitateak eta beste ezagutza zentro batzuk. Zerikusia duten prestakuntzako ikasleak eta nola ez, administrazio publikoak. Guztion ardura baita ongizatea eraikitzea. Lehen esan dudan bezala lan iraunkor eta bizia da. Eusko Jaurlaritzako berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailetik argi daukagu zeregin hori erronka partekatu gisa ulertu behar dela. Gizarte osoa guztion onarekin, ongiarekin duen konpromisoa. Sarelana erakundeen gidaritzapean eta erantzunkizunaren pean, sektore publikoa, sektore pribatua, hirugarren sektore soziala eta familia eta komunitate eremua modu orekatuan txertatu eta inplikatuko dituena. Gure helburuak komunak badira, zergatik ez lirateke izan behar gure ekintzak ere. Gaur hain zuzen ere gizarte zerbitzuetako ezagutzaren egungo egoerari buruzko hausnarketa kolektiboa egiteko aukera izango dugu. Eta baita Beatuzek sektorearen hobekuntzan jokatzen duen eta jokatuko duen paperari buruz ere. Mahai inguruan bilduko dira ikerketa, berrikuntza, komunikabideak, esku hartze soziala edo ezagutzaren kudeaketa arloetako profesionalak. La gestión del conocimiento. Maila inguru horrek ziur nago ondorio baliatsuak eta Euskadiko gizarte zerbitzuak hobetzeko lan ildo posibleak utziko dizkigu. Mila esker zuen arretagatik. Eskerrik asko. Bueno, egun on berriz ere. Aipatu den bezala, behatu zen ardura ezinbestean Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzuen zuzendaritzarena da, baina kudeaketarako laguntza teknikoa Egia Kareaga Fundazioari guri esleitu zaigu kontratu bidez. Aipatu nahi nuke ere, garapen informatikorako lotura enpresaren laguntza izan dugula ezinbestekoa, beraiek hemen daude gaur. Sailburuak aipatu duen bezala, behatu zen behatokiaren helburu nagusienetakoa da gizarte zerbitzu sistemaren ezagutza eta kalitatea bermatzea. Eta helburu hori hain zuzen eduki dugu begibistan eta oso presente bermoldaketa hau gaur aurkezten dugun atari berri hau sortzerakoan eta edukiak garatzerakoan. Hau da, sortu nahi izan dugu espazio bat gizarte zerbitzuen inguruko informazioa bateratuko duena. Informazio hori existitzen ez denean sortzeko kapaz izango dena. Eta bi informazio mota hauek ahal den modu hobenean zabalduko dituena eta elkarbanatzeko aukera emango dituena. Horretarako zerbitzu eta produktu berriak sortuko dira, gero nire lankideek zehaztasun gehiago aurkeztuko dituztenak. Edukien antolaketa ere hobetu dugu, bai antolaketa eta bai difusioa. Eta beste ezaugarri batzuk aipatu behar, orokorrak aipatu beharko banitu, esango nuke aipatzekoa direla irisgarritasuna, hemendik aurrera edozein gailu elektronikoetan ikusgarri izango baita, euskerari ere presentzia handiagoa eman diogu, eta dinamismo eta egunerokotasunari ere garrantzia handia eman zaio, edukiak egunero sartuko baitira lehen orduan informazio egunerokoan. Esan bezala, informazio antolatzeko modu berriak ere egituratu ditugu. Lehen, sailburuak aipatutako goian dituzuen 4 ildo nagusi horietaz gain, antolaketa eta bilaketa hobekuntzak garatu ditugu. Besteak beste, hemendik aurrera, behatokian sartzen den edozein informaziok edamango du atxikituta hitzklabe bat edo etiketa bat. Etiketa hauekin, hor dituzuenak, bilatzen duguna da, lan edo arlo batean interesa duen edozein pertsonek zuzenean aukera izan dezala eduki konkretu hoietara bakarrik iristeko.
Aukera eman dugu ere, nola ez, ohikoak diren bilaketa orokorrak egiteko, lenguaje librean, ora adibidez Alzheimeritzarekin agertuko lirateken emaitzak ikusiko dituzue, baina emaitzak ez ditugu erakutsiko hala nola. Baizik eta hobekuntza gehitu nahi izan dugu, atalen arabera ikusi ahal izango da informazioa. Kasu honetan adibidez legedia aukeratuko bagenu, ikusiko genituzke Alzheimerren legeak ze araudi nagusi dauden momentu hontan agintuan. Eta hobekuntza hauez gain, antolaketaren inguruan, nahi izan dugu dinamismoa, lehen aipatzen genuen dinamismo hori eman, eta horregatik atariak erakusleio baten funtzioa izango du. Eta erakusleioan eguneratuko dira, egunero eduki berri eta interesgarrienak. Diren atalekoak direla, izan daiteke adierazle bat, izan daiteke grafiko bat, arau bat, txosten bat, propio idatzi den testuren bat, topaketa bat, hori ere bilatzen dugu. Eta antolaketa nagusia, lehen aipatu den bezala, 4 bloketan, edo behatokiaren 4 lanildo nagusiei erantzuten die. Ikerketak, ezagutza, berrikuntza, eta azkenekoz gizarteratuz atala. Ikertuz atalean, aurkituko dugu ikerketarako, planifikaziorako eta ebaluaziorako baliagarriak diren tresnak. Nagusiki, adierazleen eta indikadoren datu baseak, gizarte zerbitzuen bai sistemaren eta bai egoeren inguruko informazio eguneratu emango diguna, ikerketa proiektuen berri ere emango dugu hemen, argitalpen propioak eta planifikazio eta ebaluaziorako baliagarri diren dokumentuak. Bigarren atalean, ezagutu zen, hemen ezagutza soziala bilduko dugu. Hemen aipatzekoa da, lehenik eta behin, funts dokumentala gizarte zerbitzuen espezializatuta eta Europan momentu hontan dagoen garrantzitsuena dena, zerbitzuan aldizkari espezializatua, eta hori bereziki nabarmendu nahi genuke, gizarte zerbitzuen erakunde eta zentroen direktorea guztiz eraberritu da, eta funtzionalidade berriak eta oso interesgarriak sortu dira. Eta arlo honetan izango dugu eguneroko informazio hori, bai agenda, prentsa albisteak, araudiak, topaketak. Hirugarren atalean berritu zen, hemen aurkituko duzue berrikuntza eta parte hartzearen inguruko informazioa. Arlo hau garatzen ari gera momentuz, aipatzekoa askok janik ezagutuko duzuen berrituz plataforma, lehen mailako arretaren inguruko tresna eta esperientziak jasotzen dituena, eta proiektu traktore edo berritzaileen informazioa ere sortzen direnean hemen zabalduko dugu. Eta laugarren atala, gizarteratuz, askok ezagutuko zenuten, leheno 2 hilabeteko argitalpen bat zan, honi ere buelta oso bat eman zaio, orain gordailu digital bezala pentsatua dago, baino batez ere bertan edukiko ditu eduki eta produktu berri asko gero zehaztasun gehiagoz aurkeztuko ditugunak. Hau gizarteratuz arloari dagokionez. Eta informazioa sortzeaz, produktu berriak sortzeaz gain, garrantzia eman diogu lehen esan bezala zabalkuntzari. Horregatik, boletin elektroniko berri bat diseinatu eta zabalduko dugu, momentu honetatik aurrera. Nahi izan dugu ere espazio bat sortu informazio behar pertsonalizatuei erantzuna emateko. Horregatik, arlo horretan formulario bat aurkituko duzue, planteatzeko bai webgunearen inguruko dudak, baita edozein informazio behar dezuela ere. Hor, formularioa bete eta saiatuko gera ahal eta azkarren erantzuten. Eta beste berrikuntza bat da, sare sozialen perfila, zehazki Twitterren sortuko dugu, @beatiz, gaur goizetik ja martxan daukazue, arpidetu nahi dezuenean. Eta orain arte ikusi ditugun produktu eta zerbitzuek gero gehiago zehaztuko diranak, esan bezala, dira gaur azaroak 7tik ikusgarri daudenak. Baino, aipatutako kontratuan aurre ikusten ziren 2023tik aurrera zerbitzu eta lan ildo berriak garatzeko asmoa beti ere legediak behatokeri ematen dion funtzioen inguruan. Besteak beste, profesionalen formakuntza eta kualifikazioa hobetzea. Horregatik aurre ikusten da urtean gutxienez 5 formakuntza saio edo topaketa berri egingo dirala. Bigarren lan arloa, kasu honetan kalitateari begiratuz lirateke jarduera egokiak, sortuko da argitalpen serie propio bat, zeinetan monografikoki aztertuko diran gai ezberdinen inguruan dauden esperientzi berritzaileak eta gomendioak eta bar. Eta hirugarren arloa litzateke esku hartze sozialaren etikaren ingurukoak. Hemen besteak beste lortu nahi dena da, momentu honetan 3 lurraldetan zabalduta dagoen informazioa bateratzea, besteak beste liburutegi virtual bat sortzea esku hartze
eta etikaren ingurukoa, eta azkenik formakuntza saioak eta topaketak ere gai honen inguruan garatzea. Bueno, hauek hildo nagusiak lirateke, orain nire lankideek produktu hauek aipatutakoak zehaztasun gehiago esplikatuko dizkizute. Jaione. Eskerrik asko, Arantxa. Aipatu den moduan, behatokiaren funtzioetako bat gizarte zerbitzuen inguruko ikerketa sustatzea da. Helburu hori ardatz izan da, webgune berriko ikertuz atalean kokatzen dira, gizarte aldaketak eragiten dituzten kausak eta faktoreak aztertzeko, premiak detektatzeko eta eskaria egokitzeko helburua duten hainbat datu banku, proiektu eta dokumentu sorta. Jarraian ezagutuko ditugu xehetasun handiagoarekin produktuetako bakoitza. Batetik, bistaratze interaktiboak dituzten 3 datu banku daude. Datu sozioekonomikoak, gizarte egoera eta beharren inguruko datuak jasotzen dituztenak, gizarte zerbitzuen euskal sistemari buruzko datuak, eta bestetik daude gizarte zerbitzuen zuzendaritzak sustatutako ikerketa proiektuak, argitalpen propioak eta gizarte politiken arloan aurkeztutako planifikazio eta ebaluazio dokumentuak. Lehenik eta behin, adierazle sozioekonomikoen panela dugu. Bertan, jasotzen dira, eskubide sozialen Europar zutabetik datozen adierazleak. Lan merkaturako sarbidea, bizi baldintzak, gizarte babesa eta inklusioa jorratzen dituztenak. Datu hauek Eurostatetik jasoak dira. Beste bidantuetan ikusiko dugun bezala, datuak bistaratze interaktiboetan aurkezten dira. Adierazleak, taula, mapa edota grafikoetan eskuratzen dituztenak. Egungo egoeraz gain, lurraldeen arteko konparaketa eta bilakaera ere erakusten dutenak. Kasu honetan, adibidez, laburpen taula batean biltzen dira Euskadiren egoera sozioekonomikoaren berri ematen diguten adierazleen sorta. Azken datuak eta urteen arteko aldaera zein izan den ikus daiteke begiratu bakarrean. Euskadiren egoera ezagutzeaz gain, Europar herrialdeen eta eskualdeen araberako datuak eskuragarri daudenez, lurraldeen arteko konparaketa ere egin daiteke. Mapan kokatuko datuen bitartez, edo beheko grafiko honetan ikusi daiteken bezala, Euskadiren posizioa ikus dezakegu baita bilakaera guztien bilakaera ere. Bigarren datu bankuan aldiz, gizarte zerbitzuetan artatzen diren egoerak dira aztergai, mendekotasun, desgaitasun eta babesgabetasun egoerak. Baita datozen urteetan klabe izango diren beste gai batzuk, zaintzena kasu. Datu hauek, erregistro administratibo eta iturri estatistiko desberdinetatik jaso dira. Batetik, Eusko Aldundiak emandakoak, emakundek argitaratzen dituena, edota gizarte politiketako organo estatistikak egindakoak. Hala nola, gizarte beharren inkesta, edota pobreziaren eta gizarte ezberdintasunen inkesta dira horietako batzuk. Ikus dezagun adibideetako bat, mendekotasun prebalentziari dagokiona. Adibide honetan, lehenengo datuak izan duten bilakaera ikusi dezakegu. Gainera, une zehatz batean egoera horren inguruko ezaugarriak zeintzu diren jakin dezakegu. Grafikoez gain, datuak laburbiltzen dituen taula ere eskuragarri izango da, eta fitxa metodologikoan definizio eta iturrien informazioa kontsultatu daiteke. Hirugarren eta azken datu bankuak gizarte zerbitzuen euskal sistemaren inguruko datuak biltzen ditu. Gizarte zerbitzuen zorroan zehazten diren zerbitzu eta prestazioei buruzkoak. Egoitzak, eguneko zerbitzuak, etxez-etxeko laguntzak eta abar. Kasu honetan, gizarte zerbitzuen eta gizarte ekintzaren estatistika eta administrazio publikoak, Eusko Jaurlaritza zein Foru Aldundiek, dira datu iturri nagusiak. Gizarte zerbitzuez gain, sektoreko langile eta gastuari buruzko datuak ere kontsultatu daitezke. Ikus dezagun egoitza zerbitzuei buruzko datuen bistaratzea. Lehenengo grafiko honetan, egoitza plazen estalduraren bilakaera ikusiko dugu.
baina gainera beste adierazle batzuk ere eskuragarri daude. Datuak lurralde historikoaren arabera azter ditzazkegu edota beste aldagai baten arabera iragazi. Gainera, aurreko datu bankuetan ikusi dugun bezala, une zehatz batzeko egoera zein den ikusi dezakegu, eta datuen laburpen taulari esker, bistaratze honetan jasotzen den informazio guztia arakatu daiteke. Datu bankuak alde batera utzita, jarrai dezagun behatokiaren atari berriak dituen beste sekzio berriak ezagutzen. Adibidez, berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak babestu eta sustatutako ikerketa proiektuak. Proiektu hauek, herritarren premia eta gizarte zerbitzuen arretari lotutako alderdiei buruzko proiektu aplikatuak dira. Helburu estrategikoekin bat etorri, proiektu hauek funtsezkoak izango dira zainketa eta arreta eredu berriak bultzatzeko. Kasu bakoitzean, proiektuaren oinarrizko informazioa, deskribapena eta helburu nagusiak kontsulta daitezke. Baita proiektuaren baitan argitaratutako dokumentu desberdinak ere. Bestalde, berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak, baita Eusko Jaurlaritzako beste departamentuek ere, gizarte gaien inguruan sustatu eta egin dituzten argitapen propioen atala egongo da. Dokumentuen gordailu honetan aurkituko ditugu, besteak beste, estatistika datuetan oinarritutako txostenak, gidak, eskuliburuak, edota beste mota batzutako azterlanak ere. Kasu honetan oso erabilgarria izan daiteke lehen Arantxa komentatutako filtro sistema. Etiketa hauei esker, eskuragarri dauden dokumentuak gure beharren arabera iragazi ditzazkegulako. Modu horretan, dokumentuen zerrenda kontsultatu eta hauen inguruko erreferentzia bibliografiko zein dokumentuetarako sarbidea ere izango ditugu eskura. Eta ikertu atalari amaiera emanez, arlo sozialean Eusko Jaurlaritzak aurkeztu dituen plan eta estrategia zein hauen diagnosi eta ebaluazio dokumentua jasotzen dira atal honetan. Sekzio hau gizarte politiken erakusleihoa izango da, gizartearekiko gardentasun ariketa bat. Modu honetan, erabiltzaileek ezagutu ahalko dute zeintzuk diren gobernuak ezarritako helburu eta ildo estrategiko nagusiak gizarte zerbitzu, arreta soziosanitario eta bere eskumenekoak diren beste lan arlo batzuetan ere. Eduki bakoitzean sartzerakoan, dokumentuaren oinarrizko informazioa eta dokumenturako sarbideaz aparte, alboko denbora lerroari esker plangintzaren jarraipena egin dezake erabiltzaileak. Eta jarraian nire lankidearen Ainhoak azalduko ditu beste sekzioan nondik norakoak. Bueno, kaixo denoi. Siguiendo con Beatu. Beatuzekin jarraituz, urrengo blokea ezagutuz, eskaintzi egiten diogu informazio sozialari eta ezagutzari. Hor dugu dokumentazio zentroa eta horretatik funts dokumental berezia batera sartuko gara, zerbitzu sozialetan oinarritatuta eta etengabe eguneratu egiten dena. Kontutan hartu zenbat erregistro dituen, katalogoak, filtro eragazki batzuk ditu eta haiei esker emaitzak findu egiten ditugu eta lokalizatu egiten ditugu behar ditugun dokumentu horiek edo egokienak direnak gure informazio berraretarako. Hala baita ere erregistroek informazioa dute dokumentuaren gainean, adibidez hitz-gakoak, laburpenak eta horrek ere lagundu egiten digu dokumentuak hautatzen interesgarriak edo erabilgarrienak direnak. Hemenik aurrera ere eduki guztiak eskuragarri daude katalogoan eta euskara elektronikoan daudenez jaitsi ditzakegu edo eskatu ditzakegu baita ere eta edo nola ere beti izango dugu sarbidea dokumentuak lortzeko. Dokumentazio zentroan dauden horiek lortzeko. Bestalde batetik
erregistratu gaitezke eta pertsona erabiltzaile gisa eraman ditzakegu gure izena, doain, noski, eta horrela funtzionaltasun batzuk izango ditugu. Balio erantsia dutenak esate baterako, tarte pertsonal bat izango dugu erregistroa gordetzeko edo gure bilaketan gordea izateko ere bai. Baina existitzen dut, hau opzionala da, aukerazkoa da, eta erabat doainik eskaintzen dugu. Beste alde batetik, eta ezagutu zen jarraituz, aldizkari espezializatu bat dugu zerbitzu eta politika sozialetan. Zerbitzuan du izena. Web orrialde honetatik artikuluetara iritsi gaitezke eta baita ere ale osora ere bai. Gainerako ataletan bezala eta irizpide berdina mantenduz, iragazki espezifiko batzuk ditu eduki hauetarako lagundu egiten ditugunak kokatzen zeintzuk diren gure interesarako diren dokumentuak. Eta artikulok fitxatik ere sar gaitezke. Bai artikulura zuzenean eta baita ere zein aletan dagoen sartuta. Eta badago ere berritasun bat, noski behatu zen. Eta hauxe da zentro eta zerbitzu sozialen direktoriorako sarrera. Helburu gisa du direktorio honek orain arte banatuta zegoen informazioa bateratzea plataforma desberdinetan, badibidez zerbitzu sozialetakoak foru aldundietan. Gaur egun direktorioak 4.000 bat erregistro ditu eta eguneratu egiten da etengabe. Eta pentsatzen dut, eragutzen balin baduzue direktorioa orain arte zen bezala, ikusiko duzue aldaketa oso nabarmena izan duela. Bere sartzeko modua erraztu nahi izan dugu, eta gainera baditu indargune batzuk. Iragazki batzuk bilaketa egiteko, eta aurkitu ahal izateko oso modu intuitiboan bilatzen ari garen hori. Bestalde eskaintzen du aukera bat. Erregistroak hainbat euskarretan jaisteko moduan, izan diteke CSV-en, Excelen, PDF formatuan, eta bestalde batetik, eta benetan desberdina dena, hau da, informazioa, zentroen eta zerbitzuen informazioa izatez gainera, geolokalizatuta daude, orain arte ez genuen, eta orain modu honetan, nabigatu dezakegu mapan barrena, eta aurkitu zentroak askoz ere modu intuitiboagoan. Eta iritsi gaitezke behar dugun horretara, eta hor ikus dezakegu zein den fitxa deskribatzailea zentroaren informazio guztiarekin. Ezagutu zen jarraituz, atal honetatik ere sar gaitezke gaur egungoak diren gaietara, legeria, hemeroteka eta bar, egunero egituratzen ditugu. Gaur erakusten duguna ez da gaurkoa hain zuzen ere, baina goizero aurkituko duzue atarian berritua dagola, araudia berritu egiten da eta albiste nagusiak zerbitzu sozialen arloan. Baita ere, medioak komunikabideak ere aztertzen dira, arautegian kasuan estatukoak eta komunitate autonomia erkidegokoak ere bai, eta Gipuzkoak ere berritzen dira. Eta azkenik ezagutu zen topaketak dugu. Non integratu egiten da, topaketen inguruko eta jardunaldien inguruko informazioa beti ere sailak antolatuta. Eta gainera, ekitaldi hauek guztiak biltzeaz gainera, horietako bakoitzetarako eskaintzen da sortutako informazio guztia programan zehar ikusi ditzakegu programak, ze bideo sortu diran, edo ze dokumentua eman den jardunaldi bakoitzean. Eta hau izan da ezagutuzeko eduki guztiak. Orain pasatuko gara berritu zen, eta sailburuak eta Arantxak esan duten bezala, behatuzeko helburuetako batek zerikusia du berrikuntzaren sustapenarekin gizarte zerbitzuetan. Eta hauxe da plataforma honetan berrituz deitu duguna. Esta sección conecta. Alde batetik, atal honetan, lotura bat sortzen da, lehen mailako arretarekin, eta plataforma honen bitartez, sartu ahal izango gara tresna banku batera, eta tresna horiek gizarte zerbitzu beraie prestatutakoak izango dira, lehen mailako arretakoak, eta baita ere, esperientziak ikusi ahal izango ditugu. Esperientzia horiek berritzailea dira, diagnostikoari dagokionez, plangintzaria dagokionez, ebaluazioari dagokionez, lehen mailako arreta zerbitzuetan. Eta horrez gain, plataforma honetan, ere badaukagu liburutegi virtual bat, eta bertan jardunbide egokiak eta tresnak
aurkituko ditugu gizarte zerbitzuetarako, estatu mailakoak eta nazioartekoak. Atarira itzuliz, berrituz atal horretan berrikuntza proiektuak aurkituko ditugu. Proiektu traktoreak gizarte zerbitzuetan berdintasun eta gizarte politika sailak sustatutakoak. Ikusi dugun beste ataletan bezala, hemen elkartzen dira proiektu horiekin lotutako datuak, informazioa, baina baita ere badago informazio deskriptiboa eta proiektuarekin lotutako dokumentazio guztia. Eta, zer da beste berritasun bat? Arantxak aipatu duen bezala, gizarteratuz argitalpenarekin esteka bat sortu dugu, lotura bat, eta dakizunez argitalpen hau 2010ean sortu zen, eta gaur egunera arte bai paperean eta bai formatu elektronikoan argitaratzen zen. Hemendik aurrera formatu elektronikoan soilik argitaratuko da. Eta oraindik ere mantenduko ditu, orain arte zituen atal batzuk, adibidez erreseñak, tresnak, baina eduki horiez gain gizarteratuzek beste apustu bat egiten du, produktu berriak eskaintzen analizia, monografikoak eta ikuspuntuak. Eta produktu berritzaile hauetako bakoitzean, analizian, izenak adierazten duen bezala, analisi laburrak aurkituko ditugu. Behatokiak egindakoak izango dira, eta beraien oinarria izango da ikerketa. Ikerlan estatu mailakoak eta nazioartekoak. Eta hau PDF-an ikus daiteke, edo bertan kontsultatu daiteke, imprimatu daiteke, eta formatua oso ikusgarria da. Eta analisi hauetan batez ere jasoko dena da, zer ikasi den, zeintzuk diren datu nagusiak, eta batez ere analisi horretatik aipagarrienak diren datuak. Eta gizarteratuzek ere badu beste berritasun bat, monografikoa jada aipatu ditugunak. Analisiekin gertatzen den bezala, monografiko hauek ere PDF formatuan eskaintzen dira, eta kontsultatu daitezke bai webgunean edo bai deskargatuta. Eta monografiko hauek txosten batzu dira, eta hainbat gai izango dituzte ardatz. Beti ere gizarte zerbitzuekin lotuta, eta jasoko dute, adibidez, analisi labur bat, aztertzen den gaiari buruz, datu kuantitatiboak, ulertzeko zeintzuk diren, aztergaiaren dimentsioa, horrez gain, beste baliabide batzuk ere jasoko dituzte, eta egongo da ere esperientzekin lotutako beste atal bat. Jardunbide egokitzat jotzen diren horiek jasoko dira, beti ere monografikoaren gaiaren inguruan lotutako jardunbide egokiak izango dira. Eta badaude ere elkarrizketa batzuk. Interesekoak diren eragileekin grabatutakoak izango dira, eta produktu honi hain zuzen ere jarri diogo ikuspuntuak izen hori. Eta bada hausnarketarako, eztabaidarako eta ezagutzaren sorkuntzarako tresna bat. Eta pixka bat bilatzen dena da, mahai inguruan aipatuko diren gaien ildotik eztabaida sustatzea. Azpidatzea daude, euskaraz, gaztelaniaz, beraz, edozein hizkuntzatan izan da ere, itzulpena egongo da, 2 hizkuntzetara. Eta honaino, zer duen, zer egingo duen, gizarte zerbitzuen euskal behatokiak, behatuzek, eta hemendik aurrera, soilik geratzen zaigu animatzea, zuek bertan sartzera, produktuak eta zerbitzuak erabiltzera, interakzio hori izango delako benetan zentzua emango diona tresna honi. Eta agian mahai inguruari heldu aurretik, eta hausnarketari heldu aurretik, ezakit inor zalantzaren bat baduen, aipatu ditugun produktuen inguruan, geldituko dute ezta, bestela, hemen buklean hasiko gara, ezakit zerbait ez den argi geratu, zerbait esan nahi duzuen, inor animatzen bada. Y en todo caso recordar que esta
Eso es. Bai, gogoratu beti hor gaudela, Bai, jada, martxan dago. Beraz, edo zer zalantza sortzen bazaizu ere, jarri gurekin harremanetan, webgunaren bitartez, eta atsegin handiz erantzungo dizuegu. Mila esker. Este rato Tartetxo hau ez da improvisazio bat, Hau da, digeritzeko tresna zer den. Eskerrik asko. Egun on guztioi, Adriana Martinez naiz, Aptesetik nator, teknologia sozialean lan egiten dugu, eta benetan atsegina da ikustea, teknologia badela tresna bat, ez helburu bat. Ikustea tresna batela eta konektatzeko eta partekatzeko aukera ematen digula. Aukera ematen digula ezagutza sortzeko, partekatzeko, kasu honetan gizarte zerbitzuen inguruan. Tira, moderatzaile lanak egitea egokitu zait eta esan diate ordu bete dudala. Eta ideia honako hau da. Elkarrizketa baten bitartez egituratzea, jada esan den bezala, luxuzko kide hauekin elkarrizketa bat, eta elkarrizketa honetan 2 bloke izango ditugu. Lehenengo blokean, hizpidea izango dugu zer nolako harremana duzuen zuek bakoitza bere arlotik gizarte zerbitzuekin. Eta bigarren blokean gustatuko litzaidake gauza zehatz batera joatea, zer balio ekartzen duen tresna honek. Zuen jardun profesionalerako zehazki. Aurkeztu egingo zaituztet. Arkaitz, Fuia Ondo,
Gizarte Langintza Fakultatean, errektore ordea zara. Jaime García Moreno, EDE Fundaziotik zatoz, ezagutza koordinatzailea zara, Arantxa Aldaz, bazara informazio ardurauna, Diario Baskon, Javier Castro Espila, ikerlari nagusiak Gizalab Fundazioan, eta Boni Kantero, gizarte politiketako arduraduna Gasteizko udalean. Eskerrik asko por este ratito. Eta eskerrik asko, tartetxo hau eskaintzagatik, solasean aritzeko. Arkaitz, parte honetan, eta gizarte zerbitzua beste arlo batzuekin lotzeari buruz, zer esan dezakezu? Zuk ikerketan jarduten duzu, urtea daramatzazu horretan, eta aztertu egiten dituzu, arlo sozialarekin lotutako hainbat eremu. Zure iritziz, zer da edo zer izan beharko litzateke harreman hori profesionalen artean, zerbitzuen artean eta ikerketaren artean? Lehenik eta behin uzut, kokatu behar dugula zertarako behar den beharrezkoa ikerketa. Bai, hori da askotan netzako oinarrizko elementu bat. Eta galdera hau egiten zertarako den beharrezko ikerketa, zoritzarrez modu baten bestean, bai gizarte langintza edo gizarte zerbitzuen arloa eta ikerketaren mundua urte askotan zehar ez dira batera joan, ezta? Gizarte zerbitzuak eta gizarte langileak oso enfokatuak dira esku hartzean, normala den legez, ezta? Eta aldiz ikertzaileok beste alde batetik joan gara, gure diagnostikoak, errealitatearen behaketa egiten, eta barrez. Zorionez, gaur egun hori aldatzen ari da. Aldatzen ari da, gero eta informazio gehiago daukagulako, teknologiak asko lagundu egin digulako, ikerketaren beharra gizarte zerbitzuen arloan ikusi egin delako, errealitate sozialak eta behar sozialak asko eraldatzen ari direlako oso denbora gutxian, eta baita ere, esku hartzeko, planifikatzeko eta ebaluaketak egiteko molde eta sistema berriak behar ditugulako, ez? Gure mundua ez da orain dela 20 urtetako mundua, ez da agian 3 orain dela 3 urtetako mundua ere ez? Eta aldaketa guzti horien aurrean erresilientzia beharrezkoa da. Horretarako ikerketa behar dugu. Ikerketa zertarako? Ikerketa ezagutza sortzeko, baina ezagutzaren sormen hori edo sorkuntza hori ez da modu kaotiko batean garatu behar, ez? Funtzio ezberdinak daude. Berez, bi motatako ikerketak ditugu oinarrian, ez? Oinarrizko ikerketa deitzen dena, ezagutza sortzea duela helburu nagusia, hau da, ezagutzen ez dugun zerbaiten inguruan ikertu, eta ezagutzen ez genuen hori ezagutu, eta gero ikerketa aplikatua. Hau da, hartzen dugun ikerketa ezagutza hori, erabiltzen dugu gauzak egiteko. Hori beti zentratuta egon da, beti ikaslei galdetzen diet. Ikertzaile bat sartzen baduzue Googleen zer agertuko da? Pertsona bat laborategi batean bata batekin. Ez? Ez zaizu agertuko pertsona bat inkesta bat egiten gizarte zerbitzuetan, ez? Baina aldiz, gu gero eta ikerketa gehiago egiten ditugu gizarte zerbitzuen arloan, ondo detektatzeko zer gertatzen ari den, nola ulertu behar ditugun behar sozial berriak, eta baita ere, ikertzeko ze motatako esku hartzeak egin behar dituzten gizarte langileak, zelan planifikatu egin behar da, ikerketa egiten dugu behar sozialei buruz, baina ikerketa egiten dugu baita ere gizarte langintzari buruz, metodoak, protokoloak, metodologiak, teknikak eta barrez. Orduan daukagu oinarrizko ikerketa eta ikerketa aplikatua. Eta netzako hemen dago gakoa. Ikerketa nork egiten du, hau da, beti gu badaukagu dilema bat, ez? Gizarte langileek ez dute ikerketarik egiten, eta gizarte langileek ikerketa egin behar dute. Segun, gizarte langileek esku hartzea egin behar dute, hori da, beraien funtzioa gizarte zerbitzuetan, pertsonen behar izanak bete egin behar dituzte politika publiko desberdin bitartez.
Nork egin behar du ikerketa, nork egiten du ikerketa? Mundu akademikoa, nire kasuan, unibertsitate batean nago, baina baita ere aholkulari sozialak, ez? Bai, hemen uste dut, adibide argia daukagula, adibide oso argi bat daukagu, ez? Normalean mundu akademikokoak egiten dugu oinarrizko ikerketa, eta aholkulariek ikerketa aplikatu egiten dute, hau da, gu sortzen dugun hori, urrengo hitz gakoa, transferentzia. Bai? Hau da, transferentzia da gakoa eta transferentzia da ikerketa mundua eta gizarte zerbitzuen langileen, arduradunen eta politikarien mundua lotzen duen elementua. Transferentzia hori ez baldin bada ematen, jarraituko dugu orain arte bezala, edo lehen egiten zen bezala. Gu alde batetik gure lanak egiten, gure artikuluak idazten, gure ikerketa eta gure tesi doktoralak egiten, eta bestalde batetik gizarte zerbitzuetan dagoen jendea. Orduan, zein izan behar du netzako erlazioa? Ikertzaileok ezagutza daukagu, ikasi egiten dugu, ikustengoa zer gertatzen ari den metodologiak ditugu, eta errealitateak diagnostikatzeko eta ezagutzeko bitartekoak ditugu. Gizarte langileak eta gizarte zerbitzuetan lanean dauden pertsona ezberdinak lan egiten dute errealitate horiekin. Eta transferentzia honen bitartez, elkar truke eta elkar lan bat egon behar du. Gizarte zerbitzuetan dagoen jendeak ezagutu egin behar du eta modu batean edo bestean kontziente izan behar du zertarako balio duen ikerketak. Eta ikerketa proiektuetan parte hartu behar du, baina ez ikertzaile bat bezala, baizik eta informazioa ematen, datuak ematen, eta baita ere ikusten eskatzen ikertzaileari, ni hau behar dut. Zelan konpondu dezakegu arazo hau. Transferentzia netzako dagakoa. Eskerrik asko. Pues quizá lo vamos a ligar con la pregunta. Agian lotuko dugu zuretzat dudan galderarekin, Jaime. Egia da, egile askok esaten dutela, ezagutzaren kudeaketa funtsezkoa dela, gizarte zerbitzuen sistema egonkortzeko, kontsolidatzeko, baina zure iritziz, eskuartzean sortzen den ezagutza horrek badu, jarioa beste modu batzuetara, ikerketara adibidez eta alderantziz. Ikerketatik eskuartzera baldator. Azken batean, zuk aipatu duzun transferentzia horrekin lotuta dago, ez da, Arkaitz? Pues, a ver, Adriana, yo sí. Adriana, nire iritziz, bai, ari dira gertatzen gauzak eta baitugu esperientziak. Eta ikusten ari gara nola ari den bilatzen ezagutzaren transferentzia hori goiti bera, behetik gora ere, baina nik badut begirada kritikoa edo agian anbiziotsuagoa. Iruditzen zait, anbizio handiagoz garatu beharko genukeela zerbait, oraindik ere batzuetan ez delako beharradina inbertitzen ezagutza sortzeko, batez ere eremu pribatuan, agian ez hainbeste publikoan. Baina iruditzen zait hibridazio falta bat dagoela, profesionalen artean eta eragileen artean. Eta iruditzen zait ere, batzuetan kide izateren falta bat dagoela, sistema honetan, eta hori transferentzian oinarritu daiteke kide izatearen parte hori, eta informazio horren transferentzia gainera modu irekian egin behar da, modu publikoan eta arinean. Eta oraindik ere, egoera batzuetan ikusten dugu ezagutza ulertzen dela ondasun pribatu bat balitz bezala, eta zerbait bereizgarri bihurtzen dela. Eta agian horrek eteten du beharko genukeen jario hori. Beraz, eta hori esan ere ados nago, transferentzia beharrezkoa da, sistema egonkortu kontsolidatu ahal izateko, baina gauza konplexua iruditzen zait. Iruditzen zait ere jakin behar dugula jardunak transferitzen, eta aztertzen jakin behar dugula ezagutza sortzeko eta aldaketak sustatzeko, erabakiak hartzeko orduan makro mailan eta meso mailan ere. Eta arreta jarri behar dugula ere jardunbideak ez diren horietan. Arreta jasotzen ez duten gune horietan. Horiek ere arreta behar dutelako guk ikusteko ea nola eraldatu ditzakegun gure
prestazioak, gure zerbitzuak, gure politikak. Testuinguruari dagokionez ere, iruditzen zait une honetan, ikusten ari garela, une hau gakoa dela. Jakintza eta ezagutza transferitzeko adibidez. Zorroaren dekretua onetsi zenean eta mapa onetsi zenean, iruditzen zait, ikusi genuela batzuk garatuta zora eta beste batzuk ezen garatuta. Eta hor arreta jarri beharko genuke. Eta ez agian gauzak eraldatzeko edo berrikuntzarako, baina bai malgutasun handiago batez lan egiteko eta elkarlan handiagoa sortzeko. Horrela, errazago egokituko garelako beharren arabera. Eta iruditzen zait, horri dagokionez, COVID-a benetan laborategi oso aproposa izan zela, bestelako erantzuna bilatu behar izan genituelako. Eta hortik aukera dugu aztertzeko zer izan den arrakastatxua, hori transferitzeko, baina baita ere garrantzitsua da porrotei erreparatzea horiek ere eraldatu ahal izateko. Eta azkenik gakoa iruditzen zait ere, sistemaren gako horiek garatzeko, ezagutzaren transferentzia badirela oinarrizko ekarpenak. Adibidez, adinekoen arretarako sistema komunitarioen garapenerako, edo lehen mailako arreta sistemarako, edo esklusioan arreta hobetzeko, edo lehen mailako eta bigarren mailako arretarako trantsizio horretan laguntzeko, eta desgaitasuna duten pertsonen arretarako. Iruditzen zait baditugula erronka asko mahai gainean eta horietarako guztietarako ezagutza partekatu bat beharrezkoa dela. Eta aingura puntuak ere behar ditugu, eta motorrak ere behar ditugu, eta metodologia ere garrantzitsua da ezagutza sortzen dugunean. Metodologia diseinatu egin behar da, ongi txertatzeko profesionalak kontuan hartuta beraien profilak, beraien espezializazio gaiak, eta askotan ere kanpo uzten ditugu zuzeneko arreta eskaintzen dituzten profesionalak, eta horiek ere sartu beharko genituzke, eta nola ez erabiltzaileak eta beraien inguruneak. Eta soilik ordezkarien bitartez, baizik eta modu zuzen batean. Eta baita ere, finantzaketa, non jartzen da arreta, zerbitzuak emateko orduan eskaintzen den finantzaketa horretan, zerbitzuak egiten dituzten erakundeek baliabideak izan beharko lituzkete ez soilik zerbitzuetarako, baizik eta baita ere kudeaketa sistemak hobetzeko, noski, baina baita ere ebaluatu ahal izateko, prestakuntza eman ahal izateko profesionalei, ezagutza praktikaren bitartez sistematizatzeko, eta gian azkenik ere, beldurrak kentzea argazki txar bati, ez da? Ezakit, agian badaude jardunbide batzuk ez direla guztiz arrakastatxua, baina horiek ere kontuan hartu beharko ditugu, ulertu beharko dugu noizbait akatxetatik ere askotan arrakastetatik, baino gehiago ikasten dugula, ez da? Beraz, garrantzitsua iruditzen zait ere akats horiek ere hain ongi egiten ari ez garenak ikusgai jartzea. Tira, badugu zer egin, ez da? Arantxa, kaixo, zu komunikazioaren arlotik zatoz, eta ea zuk argi pixka bat ematen diguzun. Gizarte zerbitzuen pertzepzioa eta isla badagai delikatua. Zure iritziz nolako pertzepzioa dute herritarrek gizarte zerbitzuekiko? Eta horrez gain, zuk ere edabide horretatik zatozenez eta mezuak sortzen dituzuenez, zure iritziz edabidek zer irudi edatzen dute sistemari buruz? Eta aukera baliatu nahiko nuke ere beste galdera bat egiteko, pentsatzen dut ez dela erraza berria egin behar duenarentzat edo gertatzen denaren berri eman behar duenarentzat, ez dela erraza izango lan hori egitea, ez? Zer arazo dituzue informazio aproposak jasotzeko orduan? Herritarren pertzepzioari dagokionez, iruditzen zait, irudi hori, pertzepzio hori aldatu egin dela eta aldatzen ari dela. Iruditzen zait aldaketa hori azken urteotan eraikitzen hasi zela bada, xirimiria bezala, hasieran ez zaitu bustitzen, baina azkenean barruraino sartzen zaizu.
Eta iruditzen zait, lotua dagoela eskubide unibertsalak onesten dituzten legeekin. Jendari galdetzen badiogu kalean, ziurrenik ez du jakingo zer den mendekotasun legea edo zer den gizarte zerbitzuen euskal legea. Baina, gero, beraien egunerokotasunean, ikusten dugu baietz badutela leku bat, berez, eskubide horiek eta zerbitzu horiek. Eta iruditeria kolektiboan, gizarte zerbitzuak oso lotuta egon dira, beste batzuekin, ez? Ulertzen genituen gure egunerokotasunetik kanpo dagoen zerbaitekin. Buruko mina duzunean badakizu nora joan batzaren, medikoaren gana joan batzara, baina baldin baduzu bakardade arazo bat, oraindik iruditzen zait ez dugula inargi nora joan behar garen. Eta iruditzen zait pixkanaka gero eta argiago geratzen hasi zaigula, nora jo behar dugun. Eta hori lotu nahiko nuke zerbitzu unibertsal horiekin, ez? Mendekotasun legeak badakigu prestazio batzuk onetsi dituela pertsona zaintzaileentzat, eta orain zaintzaile batek badakiela, baduela laguntza baterako eskubidea, eta badakiela nora jo behar duen, hori iruditzen zait badela aldaketa handi bat. Eta zentzu horretan, gizarte zerbitzuak gertuagokoa direla iruditzen zait. Lehen ere baziren, baina iruditzen zait orain jendeak gertuagoko bezala ulertzen dituela. Eta baita ere, herritarrek gehiago eskatzen dietela gizarte zerbitzuek badakitelako, barneratuta dutelako eskubide bat dela eta eskubide hori balia dezaketela. Eta hori agian lehen, ez zegoen hain barneratuta, ezta? Gehiago lotzen zen beste baten eskubideekin, beharra zuen pertsona horren eskubideekin, ezta? Eta horri iruditzen zait pandemiak ere eragin handia izan duela. Ez soilik pandemiak, baina pandemiak ere eragina izan du. Eta iruditzen zait gizarteak oro har barneratu egin duela badituela beharrak. Eta hori barneratu dugu batzuk modu erraz batean eta beste batzuk modu gogor batean. Zahartzeak ere hor eragina du. Eta iruditzen zait oro har herritarrek beraien eskakizun maila igo dutela, eta hori ona da. Gizarte zerbitzuek ere maila areagotu behar dutelako, gero eta handiago diren behar horiei erantzuteko. Eta kontuan izan dezagun, gizarte zartu batean behar horiek benetan handia direla. Eta hedabidek edatzen dugun irudiari dagokionez, iruditzen zait hori erantzun zailagoa duen galdera bat dela. Titularrak orokorragoak izan beharko liratekelako, eta nik ere ezin dut hitz egin hedabideen izenean oro har hitz egin dezaket diario askon egiten dugun lanari buruz. Baina iruditzen zait hedabidek orokorrean pertzepzio aldaketa horretan badugula zer esana. Guk ere gure ekarpena egiten dugula ia egunero. Ia egunero informazio hori guztia, asko delako, prestatu egiten dugulako eta digeritu egiten dugulako, mezu bat helarazi ahal izateko. Eta kontuan izan dezagun gainera informaziorik gero eta oparoagoa dela, gero eta autodiagnostiko gehiago egiten dira, beraz hor hedabidek adi egon behar dugu, eta guri ere gero eta gehiago eskatzen digute. Gehiagizko informazioa dagoen mundu batean guri dagokio informazio hori ongi prestatzea eta ongi lantzea jendeak modu ahalik eta sinplenean irakur dezan zeri buruz ari garen, eta guk hori antzematen dugu txibato batekin, batzuetan ez da oso ona, baina batzuetan ere ona da. Eta adibidez hedabide digitaletan ikus dezakegu berehala zer irakurtzen duten, irakurlek zer ez, eta hori pentsatzen dut hedabide guztietan gertatzen dela. Gero eta gehiago eskatzen duten informazioa da oso oinarrizkoa, oso praktiko. Esate baterako, laguntza berriak onartzen baldin badira, familiei laguntzeko, guk emango diegun informazio guztia jakiteko non eskatu, nori dagokion laguntza jasotzea, hori irentsi egiten da. Eta irentsi egiten da ez modu beharrik ez balego bezala, baizik eta beharra dago. Beharra dago eskubide horiek ezagutzeko, zeintzuk diren. Continuo, si quieres. Nahi baduzu jarraituko dut beste alde batetik. Hau da,
ze behar duten komunikabideek lan hori egiteko. Komunikabideek behar dituzte kazetari espezializatuak. Eta hor, hain zuzen ere izan ditzakegu zailtasun handienak, ze badira komunikabide batzuk mantendu egiten dugunak apustu hori kazetaritza espezializatu baten alde. Eta beste batzuek berriz begibistan dagoenez bezala, dagoen konkurrentziaren ondorioz, eta ze zailtasun dituen ogibideak oroar, ezin dute luxu hori komatxo artean izan, hau da kazetari espezializatuak izan, eta hori funtsezkoa da adibidez, transmititu nahi dugunean, ze lan egiten dugu gizarte zerbitzu sozial batetik, sektore jakin batean. Eta horregatik gu beti ahalegintzen gara, aurrera arro agertzen ahalegin hori egiten dugulako, beste medio batzuk ere egiten dute, oso adi jarretzen badugu gizarte zerbitzuetatik egiten den lana bideratu ahal izateko kate ikusezin hori, jakintzan nola sortzen den, egunero egiten den lana leku guztietan, gizarte eskubide horiek babesten diren leku guztietan, herritarrengana irits daitezen. Muchas gracias, Arantxa. Oso interesgarria, mila esker Arantxa. Javier, zu berrikuntza sozialean ari zara, eta espazioak partekatzen ditugunez, eta hain zuzen ere zu pertsona talde handi bati, eta gainera asko hemen daude, berrikuntza soziala, gizarte berrikuntza aldaketak eragitea da. Eta zertan gauzatzen dira aldaketa horiek? Zure iritziz, ze arlotan gauzatzen dira? Hau da, ze arlotan ematen dira aldaketa horiek gizarte berrikuntza hori gizarte zerbitzuetan? Bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik, noski, momentu hau zuekin partekatzeko. Lehen iruzkin bat egin nahi nuke. Nik identifikatu ditut 95 definizio adierazteko zer den gizarte berrikuntza. Beraz, oso zaila da esatea ze nola gauzatzen den modu argi batean eta modu adostu batean gainera. Baina bai esango nuke gizarte berrikuntzak esan dezakegu gauzatu egiten dela produktuak materializatzean, produktuak, zerbitzuak, metodologian berriak edo hobetuak. Zerikusia dutenak gizarteratze hobea lortzeko talde zaurgarrietan edo bereziki zaurgarria direnak, gaur egun ez direnak adibidez, baina izango direnak etorkizuna batean. Beraz, gizarte berrikuntza ezaugarri nagusi gisa esango nuke, naiz eta zabea duiteken zer den, nik esango nuke zerikusia duela produktuak sortzearekin, metodoak eta zerbitzuak horri esker gizarteratzea bideratzeko, eta oso orientatuta gizarte kohesioaren politika global batzuetara. Beraz, hau izango litzateke, nola gauzatzen da, horretan, esan dudan horretan, hori harin eta bizkor esateko, naiz eta batzuk esan, hori ez den, baina ez, hori izango litzateke lehen ideia nagusia. Eta bigarren ideia nagusia da, esatea, gizarte berrikuntzak bai sortzen duela fenomeno bat zerikusia duena, zuk esaten duzun horrekin, itzulpen horrekin. Gizarte beharrak dira indar mutuen antzekoak eta beharra eskari bihurtzea, eta eskaria berrikuntza bihurtzea da gizarte berrikuntzaren prozesua. Erakunde batzuk ez dute sortzen egituratzea, edo talde batzuk ez dute bere eskaria ondo egituratzen, eta hori arazo bada. Politikak entzun dezan eta sar dezan baita ere gizarte zerbitzuen logika horretan. Beraz, hor gizarte berrikuntzak badu eginkizun bisagarra bat, hau da, interpretatzeko eskaria, beharra, egiturazko behar hori, eta produktu eta metodak eta prozesuak eta zerbitzuak sortzeko hori hartatzeko. Nik uste dut ezaugarri hori nahiko edatuta dagoela gizarte berrikuntza barruan. Ze arlotan sortzen den? Hori da beste eztabaidetako bat, baina nik lehenik eta hemen esango nuen hirugarren zerbitzuan, noski, hirugarren sektorean noski, hor gizarte berrikuntza dexente sortzen da, eta gizarte esku hartzean, hori ez da berrikuntza. Hau da, ez dago zertan beti produktu berriak sortu. Hau da, ondo egiten baldin bada zergatik aldatu. Batzuetan ez dago zertan berritu. Hori gai garrantzitsua da, batzuetan ez dago berritu berrik. Beste gai bat izango litzateke, eta bai, interesgarria da unibertsitateak egiten duena gizarte arloan. Hor badago gai potente bat,
bueno, zuk hainbat gai aipatu dituzu horren inguruan, ba, ikerketa aplikatu, ebaluazioa, transferentzia, ezagutzaren transferentzia. Badago gai bat, no, gainera gizarte berrikuntza dexente sortzen den, eta nahiko opako gelditzen den, hau da, zein daen unibertsitatearen papera gizarte berrikuntzan. Enpresak ere gizarte berrikuntza eragiten du, auzi korporatibo osoa, baina baita ere lan digitalak, baita ere zerbitzu sozialen digitalizazioa, zaintza arloan ere bai, gai hori nahiko indartsua da. Eta enpresak asko du esateko horretan. Beraz, non sortzen da? Ba, sortzen da arlo askotan. Horren arazoa, nik esango nuke hauxe dela. Ez duzula sistema homogeneo argi eta zehaz bat jakiteko zer den gizarte berrikuntza. Nik uste dut orain, eta pandemiatik eratorrita gainera, uste dut badagoela hor bira ekosistemoiko bat gizarte politiketan. Eta bira hori, ekosistemoiko hori zer da? Egiturak eta guztiak ekosistema batean jartzea, ondo ulertu alizateko, ondo impactatu alizateko, bai gizartean eta baita ere arlo digitalean. Zezuk zure gure galdetzen diozu, altu zen iezaioke, gizarte zerbitzuetatik non ikasten da zintzuk diren arazoak. Hori gai bada. Hau da, adibidez, eztabaida tipiko bat zen garai batean zergatik politikari bat bioteknologian aditua ez dena hitz egiten du bioteknologiaz, ez? Gai hori da, nondik ateratzen du informazioa horri buruz hitz egiteko, gauza bera gertatzen da gizarte zerbitzuetan, arlo sozialean. Beraz, berrikuntza garrantzitsua da, non gertatzen den itzulpen hori politikarenkiko, eta hor gizarte zerbitzuek asko dute esateko. Berrikuntza horiek atzitu, itzuli, eraldatu zerbitzutan, hori da gai garrantzitsu bat. Eta gai horri ere buruz ere komentatu da, ez? Esperimentazioa, hau da, zuk esperimentatu dezakezu eta ikusi ze funtzionatzen duen eta zer, ez? Gizarte zerbitzu batek ezin du ideia bat barne hartu, abentura bat barne hartu. Testatu behar da, ikusi behar da funtzionatzen duen eta funtzionatzen balin bada nola eskalatzen den. Une horretan, pasatu dezakezu gizarte zerbitzuetara. Ez da inerreza berrikuntzak automatikoki zerbitzuetara pasatzea. Eta gainera ez da aholkatzen, ezin da aholkatu ze egon diteke berrikuntza bat funtzionatu dezaken 50-40 pertsonen artean, baina eskala aldatzen dezuenan 2.000 lagunetara eskala aldaketa horrek baldintzak aldatzen ditu, eta orduan behar bada huts egiten du zerbitzuak. Beraz, eskala aldaketek ere garrantzitsua dute, transferentzia, eskalagarritasunak, horre garrantzia du. Beraz, nik uste dut hor bai dagoela gai nahiko lan egiteko, hau da, eta zerikusia du esperimentazioarekin, ebaluazioarekin, eskalatzearekin, berrikuntza horiek gero asimilatu ahal izateko gizarte zerbitzuen aldetik. Beraz, badago berrikuntza, badaude berrikuntzak noski, baina prozesu astiroago bat dute, hau da, zurgatu egin behar da zerbitzu publikoetatik prozesu berritzaile hauek lehendabizi bestalde batetik uste dut, egia dela, kidek esan dutenaren antzera, badagoela, endogamia gai bat ere. Unibertsitateak ikertzen du unibertsitatearentzat, publikatzen dutenean da beste unibertsitate batzuentzat. Unibertsitate ikerketa beste unibertsitate batzuetan da. Hirugarren sektoreak beti irabazten hitz egiten du hirugarren sektoreekin, beraz silo batzuk, hor abio batzuk badaude, baina badu zer ikusia ere profesionalak nahaztearekin. Zuk bi sistema dituzunean eta sektore bereko profesionalak intentueran oso eraginkorrak dira. Ze hurbiltasun konektiboa dute, badakitu zertaz ari diren, ez diotez elkarri ezera azaldu behar eta kitxo. Baina profesional aniztasuna duzunean sektore askotako jendea hizkuntza bera hitz egiteako denbora gehiago behar duzu. Sortzaileagoa da, baina inpaktua epe luzeragokoa da. Beraz, hor baduzu gai bat zerikusia duena berrikuntzarekin. Desberdinak nahastu, baina hori lortzeko ez du eraginkortasuna hasieratik lortzen. Beraz ikusi beharko dugu, zeiten dugu beti errazena, beti elkartzen gara, elkar ezagutzen dugunak, eta asko zer eraginkorragoak gara. Baina ez hain berritzailea. Beraz, hor, hainbat auzi aukeratu behar dira. Beraz, erabilera gomendio bat badugu. Hau da, begiratu behar da, zure praktika ohikotik aldentzen ez denetik eta bilatu behar duzu. Bentsat, hilabetean hainbat alditan, bai. Oso ondo laburtu duzu, bai. Boni, zu gizarte esku hartzean zabiltza. Eta Arkaitz hasi da transferentziarekin, Jaimek zu
eskularroa jaso duzu eta hainbat gai apuntatu dituzu, Arantxak esan du, aizu, bai, albistaren amaieran jar dezagun telefono zenbakia nor eta zehaztuko dugu. Eta hain zuzen ere, Javierrek esan digunean, bueno, kontuz, zer eramaten dugun praktikara, ze eskala garrantzitsua da. Eta zure ikuspegitik, Boni, entzun dugun honekin guztiarekin, nola egiten dugu transferitzeko ezagutza hori egunerokotasunera, talde lanaren egunerokotasunera, zuk zuzentzen duzun horretara, barkatu eta aprobetxatuko dut aukera, eta horre dena baten egin duzu, eta alderantzez ere bai. Hau da, zure taldeak nola partekatu dezakezuen bizipen hori, ez? Bueno, nik gauza batzuk apuntatu ditut, aurkezpena entzun dudanean. Ze egia esan, luxu handia da, behatoki hau izatea, eta asko ematen digu, eta asko emango digu. Ze nik ulertzen dut behar bat dela, premia bat dela, eta esango nuke egoera paradoxikoa ere badela. Denok pentsatzen dugu, biderkatu ditzakegu gure ahaleginak kalitatea hobetzeko, gizarte zerbitzuen emate horretan, transferentzia horrekin, baina ez ditugu topagune asko, uste dugun bezala edo bentsat iruditzen zait, asko ere gehiago izan litekela, eta facilitatzaileagoak. Beraz, nik uste du badagoela zerbait garrantzitsuagoak. Eta lotura horri bat sortzea gizarte esku hartzeen profesionalen artean, erakundeen artean, tokikotik niri hori egokitzen baitzait, eta unibertsitatetik, eta aholkularitzaetatik, ikerketatik hain zuzen ere. Baina nire ustez, gainditu egin behar dugu pixkat ezagutza transferentzia. Gizarte zerbitzua garen aldetik, bisibilizatu eta balioan jarri behar dut, hau, eta gainditu egin behar dugu ezagutza unibertsitatetik datorrela eta guk dugula praktika, ze ezagutza asko dago praktikan, gainera datu asko sortzen dira eta sistematu egite izaten dira datuak praktikan, eta horiek askotan ez dira aprobetxatzen. Hau da, ikerketan unibertsitatean sentitzen dugu, eskaria dagoen momentuan, eskaria eskaintzan, nik usten dugu hizkuntza hizkera ez dela komuna. Nik hori esan dezaket, ze ez da desberdintzen beste udaletxe batzutatik gertatzen dena. Guk urtean zehar erantzuten diogu datu eskaera ugari bati. Erakunde askok eskatzen dizkigute, bai estatutik, bai erkidegotik, eta askotan datu hori hitz egiterako netzake guzteri buruzari garen hitz egiten. Hizkera, hizkuntza oraindik eztabaidagarria da. Nik uste dut behatokia, eta hori sailburuak esan du, ez? Zorroztasunak lagunduko digula, zorrotz izateak informazio bilaketan sistematizatzen ditugunean datuak. Baina uste dut gainditu egin behar dugu, hau da, transferentzia gainditu egin behar dugu eta ezagutza kosortze batean, ze bestela ez gara arkituko lotura horretan. Eta gainera uste dut ikerketak, ebaluazioaren antzera, talde lanen, gizarte zerbitzuen talde lanen eginkizun bat ere badela. Beraz, gainditu egin behar dugu profesionalekin, hau da, arretaren, eskuartzearen egite hori arago doala. Eta funtzio horiek gainera gure disziplinan barruan daudela. Eta ikerketak ere egon behar duela, eta gainera gehiago sortu behar direla barritukulo zientifikoak profesionalen aldetik. Nik uste dut koprodukzio bat izan behar duela ezagutzan estrategia gisa, metodologia aplikatuak erabili behar ditugula, aplikatuak esku hartzean, ze hor ari gara gutxien egiten ikerketa. Eta gainera zer ikusia du metodologia parte hartzaileekin. Pentsatu behar dugu parte garela, parte hartzen dugula elkarrekin, eta esperientziaiek ereki egiten dutela gainera esku hartzea, ereki egiten dutela disiplina. Ze batzuetan, nolabaiteko oskortasuna dugu gu elkartzen garen disiplina horietan, gizarte zerbitzuetan, baina begirada aldaketa behar du, eta gai izan behar dugu lantaldeetan espazioak sortzeko, gogoetarako, analisirako,
eta lideratu ahal izateko ez bakar arreta erreaktibo hori gizarte zerbitzuetan. Gainera, nik uste dut, gu ditugun esperientziak ere aprobetxatu behar ditugula. Jardunbide egokiak ikusgai egin, bisibilizatu, hori behatu zen egiteak laguntzen digu truke bat egiten, udaletxeen artean, lehen arreta zerbitzuen ademaz, eta gainera gogobetetasuna handia ematen du ikusteko ze jardunbide egokiak daude zerbitzuetan. Baina uste dut, unibertsitateak aitortu egin behar duela egiten dugunana, ikusi zeran egiten duen behar bada apaltasun pixka bat galdu. Ze beti esango nuke oso apal jokatzen dugula, apalegi. Eta izan ditugu esperientziak lan sozialeko fakultatearekin, IAPD-ekin ere baitera, ekintza eta parte hartzean, eta gainera gainbegiratze metodologia bat ere izan dugu, hobekuntza begiratzeko lehen arretan, arrakasta handia izan duena, eta gogobete gaituena profesionalei, eta urte oso batean zehar ezagutza sortu dutenak, eta ondorioak sortu dituztenak, eta lan asko utzi dizkigutenak erantzulei, politikariei eta teknikariei, eta gainera lagundu egingo digutenak ondorioei profesionalen zaintzan, ze profesionalak hor parte hartzaile sentitu dira ikerketa horretan. Parte hartzean eta gainera gainbegiratze metodologia batekin eskatu egiten genuena. Eta sentitu dira gainera asebeteta egiten ari ziren lanarekin, eta baita ere interpelatuta behar horietan, hau da, hobetzen joateko. Beraz, uste dut, askoz ere interpelatuagoak sentitzen garela, eta askoz ere hurbilagoak ebaluazioak eta ikerketak zerikusia duenean eskuartze sozialaren praktika horrekin, ze hor eguneroko lanean sortzen baita. Ikusten dugun noski ze behar dagoen datuen ikerketan eta sistematizazioan eta datu asko jasotzen ditugu. Ea egunen batean behatokiak ere laguntzen digun horri egiten, hau da informazio sistema potente bat sortzen, ze segurenez horrek sendotasun gehiago emango dio gizarte zerbitzuen sistemari. Ni oraindik pesimistagoa naiz irudiari dagokionez, gizarte zerbitzuen irudiari dagokionez, nik uste du gure irudia ez dela ona, ez dela egokia, ez dela guk transmititu nahi duguna, eta ez garela behar bada iristen, ez? Komunikabideetara behar bezala askotan espezializazioa ere falta zaigu, hainbat espaziotan. Eta beraz, irabazi egin behar dugu zorroztasunean, ebaluazioan, ikerketan, eta gainera egiten dugun horren oinarritzean, zergatik egiten duguna, eta zer utzi behar diogun egiteari, zer bultzatu behar dugun, eta horrek agian konfiantza lortzen lagunduko digu herritarretan, hori behar dugu, aitortu behar dugu, badirela gaur egun pertsona asko gure hirietan, ez direnak gizarte zerbitzuetara joaten, ez dutelako sentitzen gizarte zerbitzuak lagunduko dienik. Beraz, nik uste dut irudi hori hobetu egingo litzateke begirada aldatuz, baina egia da horretarako giza baliabideak behar direla eta baliabide ekonomikoak behar direla eta batzuetan alin gehiago egin dezakegu eta beste batzuetan iristen da momentu bat, pandemia momentu batean badanak dardar batean jartzen gaituela, baina boteratu egin behar dugu aldundu. Nik pozten naiz, behatu zen eskuartze sozialaren etika hor dagoela, txertatuta, ze uste dut elementu garrantzitsua dela. Hau da, etika batzordeetan parte hartzen baitut, eta horrek ere eman egiten baitu ezagutza, gomendiok egiten ditu, gainera bikaintasunaren bila ere jarduten du. Eta begiradori izatea eta txertatzea gainera auzi teknikoa ikerketan eta datu bilketan eta baita ere ze ekarpen egiten dugu, nik uste dut hori ere oso garrantzitsua dela. Erronka horiek, metodologia parte hartzaile horiek, profesionalen parte hartzeaz gainera, baina lehen unetik, hau da, diseinatzen ari garenean ikerketa jakin bat, zeinean, ez dakit, partekatu dezakegun edo erantzun egingo diena hainbat beharri eskuartzean, eta baita ere unibertsitatearen beharretan, eta lan egiten dugun konsultorekin. Ni zorionez, zuetako askorekin lan egiten dut, eta talde lanak begirada hori du, baina uste dut askoz ere gehiago egin dezakegula. Garrantzitsua da gainera, esan duzuen hori. Hirugarren sektorea bakarrik ez da, erakundeak ere hor daude, bilatu behar dira tarteak, guneak, bategite guneak, non oraindik ere deskonfiantza, konfiantzarik eza dagoen, informazioak kudeatzeko orduan denen artean, eta batzuetan, hainbat titular ikusi ditzakegu,
eta ikusten dugu ez direla oinarritzen ikerketan, baizik eta baita ere bakarrik perfekzioan edo datu isolatuetan eta horrek ez dugu laguntzen. Nik uste dut balioan jartzea egokitzen zait profesionalen lana, giza kapital hori ze funtsezko pieza dira sisteman eta harretan. Eta uste dut gehiago egin dezakegula. Asko. Pues si os parece bien, ahora... Onduritzen bazaizue, orain, begirada bat botako diogu Beatuzi. Ze eginkizun izango du Arkaitzek ikerketa nola indartu diteke gizarte zerbitzuetan? Zuk ze iritzi duzu? Netzako, lehenik eta behin zorionak. Zorionak herramienta eta behatoki hau egin duzuen taldeari. Bai inguru hau prestatzeko sarbidea eman ziguten, ez? Ikusi ahalko duzue lehenik eta behin, ez? Eta sartu nintzenean eta ikusi nuenean, esan nuen, ostras. Zelako herramienta, zelako bitarteko potentea, ez? Ja zuzenean ikusi nuen gu gizarte langintza graduan daukagun ikasgai oso bat herramienta honekin landu dezakegula, adibidez, ez? Orduan, lehen agian ja sortuta dagoen ez informazio hori, orain ikasleak beste gauza bat egin dezakete, ez dute denbora kakotzen hartuan galdu beharko informazio hori lortzeko, baizik eta beste pausu bat aurrera eman dezakete teknologiaren bitartez, lehen egin beharreko lan bat eginda dagoelako. Ez? Horrek berrikuntza bat ere sortu dezake. Gizarte langintzen eta gizarte zerbitzuetan eta gizarte politiketan ikerketa egiten dugunok, beti izan dugu eta daukagu arazo bat. Nire kasuen ikerketan normalan kuantitatiboak egiten ditut, ez? Orduan arazoa ariketa handiagoa, ez? Gizarte langintzarekin erlazionatutako ikerketa beti oso eremu kualitatiboan kokatu izan delako, nahiz eta hori aldatzen ari denez. Baina izan dugun arazoa beti zen da non topatu informazioa. Non topatu informazioa, ez? Horregatik azkenean, askotan, egin izan ditugu ikerketa soziologikoak gizarte zerbitzuei buruz ikertzeko. Ez? Datu soziodemografiko pilo bat, desberdintasun sozialak, eta bar. Baina eskuhartzeari buruz ikertzeko, zenbat jende dagoen gizarte zerbitzuetan, zenbat erresidentzia dauden, zen mota dauda, ez? Kasu bat jartzeagatik, ez? Non bilatu informazio hori? Gure ikusten dugu baita ere, gure graduan, ez? Ikasle talde bat esaten du, dependentziari buruzko ikerketa bat egin nahi dugu, erresidentziak aztertu nahi ditugu. Zer dugu, ostras, datuak, non topatuko ditugu, ez? Orduan, ikusi dana Beatuzek ematen diguna da erreferentzia bat. Ni demografiari buruzko ikerketa bat egin nahi baldin badut, Eustatera noa. Inera noa. Desberdintasun sozialei buruzko ikerketa bat egin nahi baldin badut, pues ja dakidanez EPDS-era noa, baina ja jakin behar dut non dagoen, sartu behar naiz web orrialdean, ez? Orain hemen izango dut informazioa. Baina gainera, erlazionatu ahalko ditut dimentsio desberdinak. Hau da, dependentziari buruzko datuak bilatzeko ez naiz joan beharko toki batera, demografia zahartze prozesu aztertzeko datuak ez naiz joan beharko beste iturri batera, ez naiz joan beharko beste iturri batera, nahaztu eta erlazionatu ahalko ditut errealitate sozialak, politika sozialak, esku hartzeak, praktika onak izango ditut edo praktika berritzaileak izango ditut web orrialde horretan, horren inguruan egin diren beste ikerketa batzuk kontsultatu ahalko ditut, dena web orrialde horretatik atera gabe. Horrek ematen dizuna da denbora pilo bat aurrezten duzu, bilaketak egiten. Eta aurrezten duzun denbora hori beste gauza batzuk pentsatzeko denbora ematen dizute. Hori da gakoa. Zetik azkenean, gu beti izaten dugu unibertsitatean, ikerketa bat da, ikerketa hori egin baldin badaiteke, bestela ideia bat da, oso ideia polita. Baina zu 3 hilabete dituzu lana egiteko, eta 3 hilabete dituzu. Orduan,
denbora aurreztea teknologiak ematen digun gako nagusienetariko bada, lehen egiteko beste gauzatxu bergentuen denbora aurreztu egiten dugula. Eta horretaz aparte, uste dut, eta komentatu diren beste gauza batzuekin erlazionatuta, bizibilitatea ematen diola gizarte zerbitzuen ikerketari eta gizarte zerbitzuen errealitateari. Eta bakarrik, Bonirik esan duenaren harira gauza bat, ez? Transferentzia eta transferentziaren kontua eta kokreazioa edo involucrazio hori. Ez transferentzia bidirekzional izan behar du. Gu akademiatik ez gara arroganteak izan behar, esan ez gu garela unibertsitatea. Asko dago horretaz oraindik zoritzarrez, baina transferentzia hori bidirekzionala izan behar du. Gu metodologiai buruz ikertzen dugu eta bar, ez? Baina nor dago praktikan. Eta hor berak jarri duen adibidea, oso ondo ezagutzen dualako, izan daiteke praktika hon bat. Zelan egin daitekeen ikerketa bat, eta nola unibertsitatearen mundua eta profesionalen eta eskuartzen mundua hibridatu egiten diren, elkarlotu egiten diren hori egiteko. Gakoa zein izan da baita ere, Boni gure fakultateko irakasle izan zen. Eta klaro, baina horrek zer egin zuen lehen komentatu egin dena, hizkuntzak batzuk eta bestek esaten ditugun kontzeptuak ulertu egiten ginen. Ez ginen hain bi mundu baizik eta azkenean, zubilanak egitea, hirugarren sektorea, mundu akademikoa eta, ez? Hau da, hizkuntza desberdinak ezagutzen dituzten pertsona horiek egotea, gakoa da baita ere, hori garatu izateko. Eskerrik asko. Jaime, Beatuz puede ser... Jaime, Beatuz izan daiteke gune egoki bat ezagutzaren kudeaketa egiteko gizarte zerbitzuetan erabat. Bai, zorionak ere, Arkatzek esan duen eman dituen zorionak ere nirak dira. Asko gustatu zait, eskaintzen dituen aukera guztiak eta gainera behar argi bati erantzuten dio. Hau da, ni handi nahiegia izan naiz eta kritikoegia izan da auzi batzuetan. Egia da, ikusteko zer bultzatu behar duen, baina badira esperientzia ugari, praktika ugari, ezagutza sortzeko. Beraz, konplexua da, jadanik sistematizazioa egiten ditugunan gauzak, eta orientazioa buruzko gidak egitea, eta baita ere edatzea eta sozializazioa gizarteratzea egitea, beraz, uste dut badagoela tresna bat, bozgorailu lan egiten duena eta konektore gisa lan egiten duena gainera herrialde ikuspegia duena. Ze batzuetan behar bada oso zatikatuta dago, erakunde entitate batzuetan eta ezagutza sortzen duten erakunde batzuetan, edo lurralde historiko jakin batean, edo udaletxe jakin batzuetan. Eta beraz, zabaltasuna ematea eta sakontasuna ematea horrelago tresna bati, proiektu bat izatea, sailaren proiektua eta gobernu proiektu bat izatea, nik uste du baduela balio erantzi argi bat. Gustatu zait adibidez datuen adibidea, uste dut Arkatzek esan duen bezala asko laguntzen duela eta lana errazten du eta denbora galtzea ere aurrezten du datuak bilatzeko orduan. Gainera esperientziak hor irautzea eragile desberdinek dituztenak, gainera saileko dituzten esperientziak, gainera gustatzen zait asko berrituz tresnak partekatzeko eta esperientziak partekatzeko tokiko eremuan beharrezkoa da batzuetan. Bonik esan duen bezala, eta ikuspegi horrekin, zerotik ez garela hasten. Hau da, proiektu bat egin nahi dugunean, eta gogoetak egin nahi ditugunean, beharrei erantzuteko, ez dugu zertan gurpila asmatzen ibili behar beti. Eta fokoak da, behaketan ikustea ze gertatzen den, zer egiten ari diren beste, eta hortik egin analisi bat, transferentzia analisi bat, zerbitzuen artean, baina baita ere, arlo eta kontingentzia desberdinen artean, lurraldeen artean, iruditzen zait, begirada hori, dela, ez bakarrik eraginkorra, baita ere, eragingarria emaitzei begira. Gusta mucho también del proyecto. Eta gustatzen zait ere proiektuan apustu bat egiten dela, egonkortzeko, egiturak sortzeko, eta ekarpenak egiteko ezagutzaren transferentzia horretan eta sorkuntza horretan.
batzuetan horiek izaten direlako ahaztuta geratzen diren ildoak, edo soilik presa dagoenean, edo beharra dagoenean erreparatzen diegu, behar zehatz bat dugunean, edo aurrekontuak pixka bat eskuzabalagoak direnean, normalean murrizteko joera dagoenean, hor bai egoten direla doikuntzen lehenengo lerroetan. Eta ez soilik baliabide publikoi dagokienez, pribatuei dagokienez ere, hala izan ohi da. Eta azkeneko alderdi gisa, aipatu nahiko nuke, horrelako egituratzeek aukera ematen diela ere profesionalei begirada horren inguruan ere egituratzen, edo horrek egonkortasun bat ematen diela. Ez direla egongo eskariaren mende, eta horrek pixka bat lagundu egiten duela. Lagundu egiten duela ere, alor honetan jardun nahi duenari, gonbidapen bat egiten, ez da? Dela ikertzeko, dela esku hartze profil klasiko baterako, dela kudeatzeko, eta ikusten badugu, sistema heldua dela, ez soilik esku hartzei dagokienez, edo erantzuna emateko orduari dagokionez, baizik eta gauzak modu sistematiko batean egiteari dagokionez, antolatu batean egiteari dagokionez, iruditzen zait, erakargarriago izango dela. Arantxa, behatuz baliagarri izan daiteke, hobeto komunikatzeko, zalantzarik gabe, eta izan ere, aipatu danean, da bideok pixkat bidea garbitu egin behar ditugula, noski, honek lagundu egingo digu, denbora ez galtzen, ez? Duk esan duzun bezala, beti saiatzen gara denbora aurrezten, denbora ez galtzen, baina gustatuko litzaidake ere, islatzea, gizarte zerbitzu ez ari garenean, komunikatzeko zailtasun ez ari garenean, agian sektorearen barruan normaltasunez ulertzen dela, baina eskumeni dagokionez banaketa bat dago administrazioen artean, eta horregatik informazioa aurkitzea, guretzat zailagoa da. Nahi badugu adibidez, familia politiken berri eman, hori asko gustatzen zaialako. Ari gara hitz egiten Eusko Jaurlaritzaz, baina baita ere Aldundiaz, laguntza fiskalez, eta horrek lagundu egiten dizu tiraderetan bilatzen, eta atari honetan dena izango dugunez, noski guretzat ere errazagoa da, ez da, bilaketa horiek egitea. Bazauden, lehen ere, beste webgune batzuk guk erabiltzen genituena, beste edabide batzuk ere egunero erabiltzen zituztenak, ziurrenik datuen analisia egiten dutenek, ikusiko dute ero moduan ibiltzen garela, bilatu eta bilatu egune horietan. Baina, iruditzen zait, baietz behatokiak eta web atari honek lagundu egingo digula. Eta gure hogei bidea dela eta gure eginkizuna dela eta, iruditzen zait ezin dugula konformatu. Ezin dugula konformatu argitaratzen den horrekin, argitaratzen diren txostenekin, datuekin. Guri gustatzen zaigolako kontatzea ikusten dena, baina batez ere ikusten ez dena. Eta hori noizbait esan izan dut, badago paralelismo bat. Eta zerbitzu sozialekin ikusten dugun zerbait ere, erreparatzen diote ikusten den horri, baina baita ere ikusten ez den horri, ez? Etxeetan zer gertatzen den, erakundeetara, zerbitzuetara iristen ez diren horiekin, eta hor iruditzen zait, berriro gure egunerokotasunean egin beharreko ariketa bat izango dela. Primeran daude horrelako informazio bideak, baina jarraitu behar dugu galdetzen, jarraitu behar dugu dena galdetzen, gauza asko agian ez direlako egongo, oraindik eta txostena ikusten baduzu ere, jarraitu galdetzen. Eta hori da, beti egiten dugun aldarrikapen bat, ez? Kazetaritza espezializatua informazio horren guztian, discernimendu bat izateko. Javier, zertarako balioko du Beatuzek gizarte zerbitzuen berrikuntzan? Tira, nire ikuspegitik hitz egingo dut,
nola berritu dezakezu gizarte zerbitzuan? Hiru iturri dituzu, hiru iturri nagusi. Batetik evidentzia. Evidentzia ikerketatik sortzen da, modu experimental edo kuasi experimental batetik sortzen da. Hori ikusten dugu unibertsitatean eta barren egiten dela, eta horrek evidentzia sortzen du. Bigarrenik esperientzia behar dugu erabiltzailearena, gizarte zerbitzuetako ataletako profesionalena, teknikariena, oso ongi ezagutzen dutelako nola funtzionatzen duen sistemak, eta horrek eraldaketarako bide eman dezake. Eta baita ere joerak eta etorkizuneko diseinuak egin ahal izatea. Zuk hori baldin baduzu, aurrea hartu diezaiokezu bihar gertatuko denari edo gerta daitekenari, eta hortik dator berrikuntza ere. Eta plataformanek hori guztia eskaintzen du, evidentzia duzu, ikerketari dagokionez, proiektuak, datuak, bertan dituzu, joerak, joeren analiziak, hau da etorkizunak ere baituzu, jardunbide egokia dituzu, berrikuntza, badaukazu, evidentzia sortzeko, baina baita ere, erabiltzaileak, profesionalak aintzat hartuz, egin dezakezu. Eta horrek ere aldatu egiten du, aldaketa bat dakar. Puntua delako nola egokitzen zaren erabiltzaileen arabera, nola egokitzen duzu zerbitzua erabiltzaile horrentzat. Hor ere jaso beharko duzu, esperientzia vital hori, bizitzako hori, ez da, Arantxak esan duenarekin lotuta. Batzuetan egia da, hobeto dela datua kontatu beharrean historio on bat kontatzea. Zu jendeari jartzaizkiozu 40 datu eta tira jendea begiratuko ditu, baina agian ez die jaramonik egingo, baina ez du kontatzen baduzu historio bat, neskato baten adibidez, horre komunikazio indar handiagoa izan dezake. Eta plataforman adibidez, badituzu txostenak eta badituzu ere bestelako irizpidea betetzen dituen materiala, ez da? Hiru ardatzak, 3 oinarriak ongi betetzen ditu. Eta hori da etorkizuna. Boni, gizarte zerbitzuetako esku hartzari dagokionez, zer esango du, edo zer esan nahiko du? Tira, nik ere batekin nahi dut, zoriontze horrekin, benetan lan tresna oso baliagarri izango da, aurreko eredua ere ezagutzen nuen eta erabiltzen nuen, eta pentsatzen ari nintzen berrikuntzan, eta berritu zen pentsatzen dudanean, iman hori deitzen jarrituko dudala, Naiz eta hobetu, gaitasun digitaletan ere balioan jarden nahi dut atzean dagoen hori, ez da? Beatokien atzean dagoen hori, niretzat deitu alizatea eta zeta izu galdutan, honen bilanabil lagundu, hori niretzate baliagarria da. Edo esatea izu, ekimen hau esakiko dugu, zer iruditzen zaizu. Hori ere balioan jarri nahiko nuke, iruditzen zait garrantzitsua dela. Garrantzitsua da, badoelako kontsultarako funtzio hori, berrikuntzarako, jardunbide egokiak biltzeko funtzio hori, baina gizarte zerbitzuetik ere askotan aholkularitza funtzio hori behar izaten dugu. Aholkularitza profesionaletako asko, gizarte zerbitzuetan urteak eta urteak daramatzatenek praktikan eta esku hartzean jartzen dutelako arreta, eta horregatik batzuetan behar dugu birziklatzea eta behar dugu etengabeko prestakuntza datuak sistematizatu ahal izateko, ikertu ahal izateko eta jardunbide egokia jaso ahal izateko ere, berrikuntzarekin eta ikerketarekin gertatzen den bezala. Eta espero dut, eta uste dut ala izango dela, benetan ekarpen bat egingo duela, zerbitzu eta sistema indartsuago bat izateko. Eta etengabe hitz egiten dugu, eredu aldaketaz, badugu eredu asistentzialista bat, oraindik eta iruditzen zait eraldaketa horretan, eredu komunitariago bat izateko orduan lagundu egingo digula. Behatokiak guztioi lagunduko digu bide horri berean aurrera egiten, jardunbideek benetan eredu berri horri erantzungo diotelako, eta herritarrek ere hori eskatzen digutelako, zerbitzuen unibertsalizazio bat eta edatze bat hori geratzeko iritsi da. Eta begirada aldaketa bat eskatzen digu, eta hor lagundu egingo digu behatokiak, hori iruditzen zait bide horri berri horretan. Hain zuzen ere gurean, batez ere gainera oinarrituta egon dadin zorroztasun horretan eta evidentzia horretan, eta espero dut ere laguntzea politika publikoetan, adibidez,
aurrekontuak egiteko urteroko ariketa horretan evidentzia izan dezagun oinarri, benetako beharra izan dezagun oinarri datuak eta baita ere alderdi kualitatiboak. Eta izan dadin ere topaketarako, loturak sortzeko gune bat, unibertsitatearen eta behatokiaren artean, aholkularien artean, eta izan dadin ere, herritarren eta hirugarren sektoren arteko loturarako gune bat iruditzen zait badituela, hori horrela izateko ezaugarriak, beraz aprobetxa ditzagun luxua delako. Eskerrik asko, orain da unea, galderak egiteko, hitziren bat emateko, ezakit inork kontraste bat egin nahi duen, mailan dugun pertsonaren batekin. Bueno, pues... Beno banuen enkargoetako bat, bazen denborak kontrolatzea, galderak egitea, eta zailena, laburpen bat egitea. Esan den guztiaren laburpena. Ez dut egingo laburpenik, Baditu delako zehazki 4 orrialde, 5 orrialde, oharrekin. Eta argitaratuko dute behatu zen, hala da. Baina, boni, zinez erresistitu, azken izan zarenez. Ezakitagian lagunduko didazu agian ez da titularrik onena, baina esan duzun hau, ez da? Sendotasuna, gizarte zerbitzuen sendotasuna, modernotasuna. Boni, iruditu zait, Beatuzek zalantzari gabe hor ekarpen handia egingo duela. Bide horretan laguntzeko, partekatutako bide horretan laguntzeko, ez soilik esku hartzean lan egiten duzuenoi, berrikuntzan diharduzuenoi, komunikazioan eta ezagutzaren kudeaketan diharduzuenoi, baizik eta baita ere ikerketan diharduzuenoi. Eskerrik asko, benetan oso txukun aritu zarete, denborak oso ongi bete dituzu eta ez dakizue zenbat eskertzen dizudan, eskerrik asko. Eskerrik asko.